Kaixo artistak, hementxe gaude kenketak bururakoekin azaltzeko. Baina kenketak bururakoekin, metodo berria ezta, ja, 10 eta 100 bururakoekin. Aurreko bideoan 10 edo 100 bururakoekin geunden. Komentatu genuen lehen ikasten genuela 10 mesedez eman bat. Eta horrela egiten genuen, baina ja ikasi dugu, berez, 10 bat jartzea goikoari eta hurrengoetan behekoari gehiago bat jartzea, ezta? Eta bideoan ikusi dugu nola poliki-poliki hurrengoan jartzen zen. Zer gertatzen da? Errepikatuko dugu gogoratzen, jartzen diogu bat, eta hemen plus bat, orduan 15ken 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 eta 15, 7 da. Eta ja hemen, zuek eukitako akatsa, 6ken 3 ez, 6ken 4, 2, 3ken 2, bat. Orduan, ea hemen zehozer arraro ikusten duzu. Kontua da, 4ken 5 ezin dugunez egin, ezta? 14ken 5. 14ken 5, 9. Hori bai, ahaztu zaigu hemen, gehi bat jartzea. 2ken 8 ezin dugu egin, orduan berriro, 10 bat jarri behar dugu, eta hurrengoari gehi bat jartzea. Orduan, 12ken 8, ezken 7 kontuz, bat eskatu dugulako, ezta? 12ken 8, 4, eta 5ken 4, bat. Ikusten? Zer moduz? Ulertzen duzue? Bietan gertatzen ari da. Ez baduzue ulertzen? Lasai, berriro frogatuko dugulako. 0ken 5 ezin dugu egin. Beraz, 10ken 5. Eta hurrengoan jartzen dugu bat gehiago. 10ken 5, 5. 4ken 8 ez, 4ken 9. Baina ezin dugu egin, beraz, hemen ere 10 bat jartzen dugu, hurrengoari bat gehiago jarrita. 14ken 9, ingo dugu 9, 10, 11, 12, 13 eta 14, ezta? 14ken 9, 5. Azkenik, 2ken bat, ez, 2ken 2. 0, ezta? Ondo dago? Begiratu. Eta ja hemen beste 4 daude, agian nahi baduzue, ea ondo ulertu duzuen, bideoa pausatu, 4 kenketa hauek idatzi, eta ea ondo atera zaizuen. Frogatuko dugu lehenengoarekin, bestela pausatu bideoa, Frogatuko dugu honekin. Ea ba? 1ken 6 ezin dugu egin. Orduan, 10 bat jartzen diogu 11ken 6 izateko, baina hemen bat ere jartzen dugu. 11ken 6 bat da 6, 7, 8, 9, 10, 11, 5, 11ken 6, 5. 0ken 3 ezin dugu egin, beraz berriro. 10ken 3. 10ken 3, baina hemen jarri behar dugu plus bat, ezta? 10ken 3, 7. Eta hemen 3ken bat, 2. Egiaztatu ea ondo egin duzuen. Hurrengoa egingo dugu? Konfunditu zarela zurean? Bale, pausatu bideoa eta frogatu berriro. Nik egin baino lehen. Ea ba... 3ken 7 ezin dugunez egin, 13ken 7 eta hurrengoan bat gehiago. 13ken 7, 7, 8, 9, 10,
amaika, amabi eta amairu. 6, amairuken zazpi, 6 da. Lauken bederatzi ez kontuz, lauken amar. Baina lauken amar ezin dugunez egin, amarreko bat jartzen dugu, eta hurrengoari gehi bat jarri behar da, ezta? Amalauken amar, lau, ezta ze, amar, amaika, amabi, amairu, eta amalau, lau. Amalauken amar, lau. Azkenik, hiruken bat, ez gogoratu, hiruken bi, bat, 156. Ondo daukazu? Gauza bera hauek biekin, nahi baduzu birpasatu, nahi baduzu pausatu zurea egiteko, eta 8ken 6, egin daiteke, bi, baina biken bost ez. Beraz, amabiken bost, hemen bat gehiago jarrita. Amabiken bost, zazpi, eta bosken lau, bat, ezta? Bosken hiru ez, bosken lau. Ea ondo duzuen. Azkena, erratu zarela berriro, lasai, birpasatu eta orain egingo dugu. 6ken 8, ezin dugunez egin, amarreko bat jartzen da, eta hemen bat gehiago, 16ken 8, 8. Eta hemen, batken 8 ezin denez egin, berriro amaika, baina hemen bat gehiago jarri behar da, ezta? Berez, amaikaken 8, 3, eta bosken bost, 0. Beno, ze moduz ulertu duzue? Beraz, birpasatu, eta bestela niri galdetu, eta etxaiatuko naiz zuei laguntzen. Beste bat arte!